uste, bai euskararik egindako lana modu positiboan bakarrik baloratu daiteke. Azkenean, lan munduan euskararen presentzia areagotzeko ekimenak jarri ditu abian, bera, bai euskarari ziurtagiri bea ekimen irautzaile izan zen, berritzaile izan zen bere momentuan, baina ez zen hor gelditu, ez zion bere lana bakarri ziurtagiria banatzeri mugatu, ez? Azkenean gero, ikusi ditugu lan sarean bezalako ekimenak, edo enpresarean, beti ere, enpresan munduan euskararen presentzia areagotzeko eta saretzeko lanean, beraz, primerako lana. Guretzat ere, justu, enpresa mundua oso mundu garrantzitsua da. Azkenean, interneten, enpresek daukate presentziarik handiena, eta euskarak interneten daukan presentzia garrantzitsu bat enpresen bidez da. Beraz, .eus, enpresetara gerturatzea, guretzat garrantzitsua da, eta izan ere, gaur egun, .eus domeinua erabiltzen dutenen artean, gehiengoa enpresak dira. Beraz, hor ari alegin berezi egiten, enpresak .eusera gerturatzen, eta bide batez horrekin euskararen presentzia areagotzen enpresa munduan eta interneten. Bai euskararekin hor lankidetza ere horrek ikusten dugu zentzu horretan.